leku berean 2 aldiz irauli zaitezke. 2 aldiz gerta daiteke, baina 3 aldiz iraultzea leku berean ez da ohikoa, baina gerta daiteke. Gure gaurko gonbidatua 3 aldiz irauli da, bai, 3 aldiz. Gure saioan, behai galdetuko jau, zergatik handan. Igual kosinan ikasi nahi du. Aspaldiko, bai, baina urtero torri berri zonea, ez da? Zerbaitia ikasen badot edo, horretik etortzen naiz. Zenbarren aldiak etortzen izan da? 3. aldia da, eta ondino sukaldatzen ez dut ikasi. Mekatxiz la mar. Hori pixka zu erruera izango da. Eta ze tortzea izonea, ondo pasatea, ikasteari bai sukaldian, o jateko... Claro, ni ikastera tortzen naiz, ikastera, baiakero janik jo gehiago, ze ikasi, bapes. Mekatxila, gaur gozo gintza garri jo. Jaten primera. Jaten primera. Asko gustatzen zegi, gozoa. Mekatxiz la mar. Bueno, nire dantza saiatuko naukiten, baina saiatu gaur errezeta ikasten, ados? Vale, osondo. Adi lagunak, saio paregabia datorreta. Bueno, lagunak eta aguz, garatuko izut pausuz, nundik noa biliko gean, udare, bete hau ekiteko gara ningoitugu udariak, intxaurraz beteta eta milorriakin bilduta. Vale? Inbiaz deuna da, madari hauek, udarek, barrutik handingo diuna da, honekin, bihotza atea, barruko zeagatea, pixka garbitu leku pixkatiteko, eta gero ingo deuna da, hemen nazketa bat, dakau gazta krematua, azukria, dakau intxaurrak, intxaur moskatu pixka botako jau, eta kanela ere bai. Nazketa bat ingo deu, mangatxo bat ingo goiara batekin barruan sartu, eta gero ingo deuna da, gainetik milorria jarriko jau. Bai alde batetik, bai bestetik, eta bai azpitikan. Eta hoi, arrautzakin busti, eta laberatu ingo deu, bale? Itxura edarra. Itxura edarra, bai. A ber, zemuz ateatze zaigun. Nei dantza baino hobeto ateako zaiteko, madaritza, bai. Mekatzi lamar, hau deu. Bueno, eta bestalde ingo deuna da, laguntzeko, pare bat gauza. Hemen ingo deu, intxaur saltza bat, ingo deula da, esnia, kanela eta azukre zutan jarri, irekiten asteanian intxaurrak pixkat txikitu eta bertara bota, eta hortxe goxatuko ditugu, eta intxaur saltza ingo deu. Madarekin batera, gero. Madarekin bateko, azpin jarriko deu intxaur sartza, madari gainean, eta gero ingo ditugu txokolate beltzakin, eta mentatxokin, osto berezi batzuk, apaintzeko. Ados? Intxaur saltza nire amakitezun. Gabonatan da, bai. Hi jarriko izortun martxan jartzen hori. Ez diat esango nola inberreken orduan, ez da? Bai, esan barduzu, bai. Zutana esan, ba, espada. Bueno, nik hemen, ateako tena da ontzilla, bale? Hemen da kaula, esan deun bezala, berta botako zu esnia, ura eta kanela, eta morteru emango izut, birrintzen azteko ere bai intxaurrak, bale? Intxaurra birrintzea? Bai, hemen birrintuko dituk intxaurrak, eta hemen gainuntzeko zagaiak bota, bale? Bale. Eta nik ungo naizena da, udaria txukuntzen, barrua betetzeko. Bueno. Ingo deuna dare bai, baitu, geho, nola tenteka jarri behar deun, eta udaria, hola, ez da ondo geldiutuko, ebai azpin, hola ingo zio, Eperdi egin du. Bai, hola, eta ja, hola jarriko jo, eta bain barrutik guztu. Azukria, zema botako zetu, Dana? Erdila bota. Gio pixka gehiago berroa botako jo. Xoxitoz gaibiliko, ez da? Ez. Bueno, gozo jartzeko. Eta, urtea bukatzeko, eta urtero diska berria teatzen dega, gauz? Bueno, proiektu berria. Honea etortzearen. Hori da, proiektu berria ere bada, proiektu berria. Ez da bakarrik disko bat, da. Korrontzi band, ez da? Hori da, da korrontziren musika, 20 urtetan zehar egin dugu musika, banda esparruera amatea. Zer da banda? Ba, herriko musika bandak eta 40 musiko, 50 musiko, hor plazetan beti ikusi ditugunak, musika tradizionala jartzea. Eta horretarako Xaber Zabala handia, Zarauztarra, berarekin hitz egin genuen, eta esan genuen Xaber, egin behar du zerbait, nolabait gure trikitixa bandarekin osatzeko eta nolabaiteko alako gauza handi bat egiteko. Eta hori egin du, gure kantuak hartu, fandangoak, harina, bilketak eta alako kontuak, eta bandarako moldatu.
eta orduan joaten gara orain zuzenean, bandako 50 musikari, gehi korrontziko lau musikari, deno batera. Leño txinaten nahikoak eta banda bai. Katxi ramar, artista hautai. Eta, geho, nik bideoklipa ikusi jat. Bai. Eta eskusoinua gutxi, biltzek. Bai, kantu horretan bai, justo. Kantu horretan bai. Horre, ahotsari. Bestiantzako uste nahi aizia. Beste kantu guztietan, baina justo single honetan edo kantu honetan, alde batetik ahotsari eman digu garrantzia, eta horregatik, neunago abesten, baina baita ere, eta ezinbestekoa da, Xabier Amuriza hundia, 83 urtekin hor dagoela, kantatzen, abesten, nirekin batea, eta gero bandari eman diogu garrantzia ba. Nola bat trikitixak gutxiago dago akaso, baina entzuten da, ikusiko zu entzuten da. Ona. Hau, beldurri bare, hola, pa. Bai, igual behituzat, danak sartu dituk. Bai. Sartu zan laurden bat, eta pixkanak akuna egiten, bai. Hobeto biliko bai, bestela dantzan atako zaizik erdiak. Bai. Eta, zezan bernian, bueno, guain gaina esan dekara single, band, munduko musikari bilakatzen nahiaiz, ez da? Basikari bai, Argentinatik etorriaiz, Marrokozen ibiliaiz. Bai, bueno, toki askotan egon gara aurten, urte potentea izan da, 20. urte urrena denez, kontzertu bordain ditu egia esan, eta hasi ginen, ez dakit, Eslovenian egon ginen, Sicilian egon ginen, Portugalen egon ginen, Korea del Sur edo Ego Korean ere egondakoa gara, betuz etxukun gatuan. Polilla edu da, bai. Guain txaurra eta kremakin da beteko jau. Bai, eta tartean, hoxe, Argentinan baita ere, azaroan egon ginen bertan, eta bertako euskaldunak eta ezagutzen, eta bertako beraiek esaten diote Semana Nacional Baska dala, urtero egiten da, eta urten Bahia Blancan tokatu da, eta bertan egon ginen hainbat kontzertu eskaintzen, eta erabat pixkate unkituta da ana. Ara joatea eta ire kantua jendeak abestea hori kristolakoa da. Ara, 11.000 kilometro daude, gure Euskal Herri hontatik, eta ere Euskal Herria dala esango nuke, eta ez dakit, erabat unkituta. Ze jendea, Josek Andreari, Maltzeta, gure kantu guztiak abestuten, eta, kontzertuetan irabaz sartuta. Ego Korean berdina gertatzen zaik, hor ja ez dira... Hor dantzan azten dira. Hor dantzan azten ditu. Ego Korean, alde batetik, aldezen digute, ia ze hizkuntzatan hitz egiten dugun, da kantatzen dugun, abesten dugun, eta bestalde beraiek azten dira dantzan. Bai, nahiko sositoa dira behaiek, haiek ere gatz pixka behar dute. Baina korrontzi ikun arte, korrontzi ikute genia ja hor gatza azten dira. Gatza eta benga eta ap eta gora eskuak eta nahiko hotz azten dira kontzertuan, baina bukatu orduko dantzan jartzen jugu. Ona zate. Bueno, eta gero nun gehiago esan degre, bai, Marroko zaldene bai ibilizeate, ez da? Hori da, bertan ere, Tanger inguruan ibili gara, eta badiotzu, datorre urtea begira ere, alde batetik ban proiektuarekin, eta gero bestalde, beti bezala, kanpoan eta kontzertuak eskaintzeko gogoakin eta nahiarekin. Bai, gauza badaude, eta ja hitz egin da batzuk, eta, bakik. Gu geldi egoteko ez gara, Ez, geldi balima gabe, seinale txarra. Hori ba. Bueno, Agus, eta esan dekena, Korrontzi Band, elkartu dituzu artista mordo bat, eta ere bai, eontzate Durangoko azokan, ez da? Hori da. Horra orkestu dezue horatea da labetikan diska, o noiz atea zuan? Bai. Azaroaren bukaeran atera zan diskoa, Durangoko azokari begira, eta proiektua berez da, bi disko dira, azkenean doblea izango da, gure repertorioko kantu esanguratsuenak moldatu ditu Xabier Zabalak, eta bertan, eukidugu eskuragai, oso ondo funtzionatu du, jendea gerturatu da, erosi du diskoa, eta, politia da, eta ganea Durango azoka, denek esate dutela berdina, eta beti esaten dugula artista guztio berdina. Eta jarraituko dugu esaten. Guretzako oso garrantzitsua da, eta oso politia da, eroslearekin, salearekin, aurrez aurre egotea, bera ezagutzea, eta berari, ez bakarrik erosteagatik, baita ere, bera ezagutzeagatik, eta batzutan naiz eta ez erosi, bere, nondin orakoa jakin, ze esaten dizun, zegatik gustatzen zaion hau edo bestea, niretzako oso garrantzitsua da. Oso ona. Hortan gaina, ia artista aiz, eta oso urbila. Honekin zein godu, alan edo gehiago botako diot, edo zer? Bikain, betuzak hori ja botatzen june honea. Venga, ba. Bai, hori ja epeltzen naidek, horrela jun, da hori la, zela esakun gaitu gozatzen. Zukaldari tipoa hartu, Bai, txura hartzen, Gertzen da irugarren aldia dela, esan dizupa. Bueno, eta, en bideoklipa eta, diska, noiz garatu zen duten? Aspalditik anzitxon da, guain labetik atea da, guain azokako? Arregloak, edo konponketak, arreglo musikala nahi eta esan, Xabier Zabalak, urteetan zehar egin ditu. Azkenean, kontuatu bazara, kantu bakoitzeko, 60 edo 50 musikarien partiturak egin behar diela. Eta ordan hori lan oso kristolako lana da. Hau ingo jau eta aurrengo azteko azatzen.
urtetako lana da, urtetako lana. kantu batzuk iguala duela 5 urte edo ja eginda zituen konponketak, eta gero ja urten bukatu ditu, eta gero dana grabatu dugu, Elkar estudioetan Horradunan Gipuzkoan, joan ginen estudiora, bueno, lanak eukin genituen banda guztiko musikariak toki berdinen sartzeko estudioan barnean, baina, bueno, lortu genuen, eta grabatu zuten, eta benetan posik emaitzarekin, eta nik uste jendea harritzen dela, nola betiko fandango bat, edo trikitixa nola entzun lehiken, horrelako trompeta, bombardino, tuba, eta alako instrumentoekin lagunduta. Eta horreko oso politia da, kristolako indarra hartzen duz, azkenean zure fandango hori jotzea beti bezala, indarra deukala berez, baina, aberaztu itendik azkenean, ez da? Eta potentziatu, ez, nola baita esateko. Bai? Bai, eskeratik trikitixa bat oso egiten duzu, hoi zapaltzia saia, ez da? Horri beti presentzia eukitzik, ez da? Banda baten ja trikitixa gotzei zuenian, Nietzako ezinbestekoa da, eta gero Xaber Zabalari ere esan niona, nire ere korrontziren musika hartu eta bandaren esparrura pixkatera man, baina gure nortasuna galdu gabe, eta ni beti izate, nire lehen da biziko maixua Rufino Arrola zala, Andrakaseko errementaria, eta bera taberna batera ematen zuen, talako kontuak, eta Rufinoren lehenengo ikasgaia, berak 83 urte, nik 13, ni baina asko zen, eta bera itxo naia, eta, bueno, berak esaten ziana bertan tabernan, eske unkitu egitena, Rufino Arrola aipatu eta ja unkitu egitena. Eta berak aipatzen zuen beti, Agus, lehen da biziko klase hori zezan, zu nahi duzun bezala jo alduzu, baina jendeak dantzatzen ez badu, gaizki jotzen nahi za. Gaizki, trikitixa da, dantzatzeko instrumentu bat. Eta hori izan zen lehenengo ikasgaia berea, oso bitxia auki genuen harremana, ze azkenean berak ez zuen jakin motel jotzen, aurrez aurre, partitura erik eta alakorik ez egon, eta orduan bera esaten zion, kopiatu hau Agus, eta mika, bueno. Agus, bial diziztio eskatu behar, behin eskatu eta raz, Ez, hasierako horra izan zen, baina batez ere beraren gandik pasioa ikasi nun. Berak pasioa zeukan instrumentarekiko, berak nola bizizun trikitixa mundua, berak esaten zuen, adibidez, Lemoizko plaza neurea da. Zena plaza zeurea da, bai, neurea da, zeni urtero joaten nahi zara jaietan jotzen. Eta danak dantzan hartzeitu gania, danak dantzan. Eta Lezamako plaza eta neurea da, eta bitxia zan, nola bixi zan lehen trikitixa, eta, bueno, zorionez edo, bueno, bai, nik esango nuke, gauzak aldatu diela, baina garai batean, ez dakit, bestelako nortasun eta indar bat zeukan trikitixak, bai, beste modu batera bixi zan. Bai, Bai, nik esango nuke. Eta berriro voltatzen nahi dela ez dezu uste? Beitu, ikasle asko... Bueno, adibes, rock bandetan, edo banda morrituen trikitixa sartzei eta beste indarra eta gure ikutu emateziok, ez da? Eta ikasle asko daude, eta gauza berriak egiten nahi da oso interesgarria trikitixa munduan, eta hori gauza aberazgarria da. Baina batzutan, niri gertatzen zain, nik klaseak ere mate ditu, trikitixa klaseak. Eta niri ikasle bat etortzen zaidanean, ez nekien hautatu gitarra, bateria edo trikitixa. Hautatu beste edo zerkoza. Trikitixa ez hautatu. Trikitixa bixi merduzu nietzako. Barrutik aneaman behar dira. Eta nortasun hori da, galtzen ari dela dena nire ustez. Eta nire lana, edo nire... Baitu, nik hori ogillakin esatet. Bai jatetxe baten aztea jendia, eta nik ez dakit, o gazillain, o pintxotan ibilio, ogillain. Ogilla... maite inberdek, lebadura, fermentazioa, ez baek maite gauza horiek zaila iteitu gitia, ez da? Hori da. Eta badaude beste ume batzuk etortzen dira, txiki-txikia eta hola trikitixek behira eta alan jartzen dira, eta honek bai ikasiko. Honek odolian txekak, ez da? Baina ez da azten horre, zalantzak indu, bateria, bateria da fan, trikitixea ez, eta nik beti ez dut, bai, trikitixea maitatu inberda, eta etortzen bazara, nik erakutzeko dizu, baina maitatuta, bai. Ondo aiaiz. Bueno, sukaldian berdin, eta gero esan dekena, jendia aztekela dantza, no ez dantza, nik oso politain, ez dakizan, baina gu berdin egiten dugu, gu oso politaiten baik, eta kiston platera, baina jendiak ez bai jaten, alperrik aiaiz, Bai, diseinua zora garri, baina gero zer, zelako zaporea da honek. Zabela, bete berdin pertsona. Hori eta. Bueno, hemen, lehendabiziko urratza egin ditugu, udarek bete, eta intxau saltza martxan jarri. Pentsatu aldezu gamonetan ze prestatuta zein da... Nioz. Bakit, berendu nabiela, zeia... Lasai, guantxe, ideia batzu botako izkigue, kalamatan johungo gea, eta bagoaz, ideia bila, haber zezaten diguen. Ikusin bergoa. Eguerdion, Joseba, Gorka eta Markel gara, Kalamata aholkularitza gastronomikotik, eta bueno, gabonak hurbil daudenez, 3 errezeta. Errez eta original ekarri ditugu zuek etxean egin ahal izateko. Aurrera gurekin.
esan dugun moduen, oinguen 3 errezeta ezberdin ekarri ditugu, gabon hauetan etxien alizateko, eta hasiko gara lehenengoarekin. Izango da izokin keetu, aguakate krema, tosta bat. Azteko, briotxo gia, gurin pizka batekin txigortuko dugu. Gero, aguakatea, limoizukua eta gatza, birrinduko ditugu, maionesa testura bat eduki arte. Errezeta hau aukeratu dugu, azkenien osagai gitxi dekoz, oso erreza da montatzeko, eta beti plus bat da, mailan ja egon aldala prest, guia jarri eta ja dastatzen hasteko. Aguakate krema manga pastelera batera pasatuko dugu, tosta gainean jarriko dugu krema, izokin keetua ere gainean ipini. Normalien tosta hau erabiltzen da gozarietan, baina guk eraman dugu maira, hasierako bezala, eta bere ezaugarri bat da, zapore gazi gozoa duela. Eta azkenik, bizi pizkat emateko, txile hautsa botako diogu. Bueno, bagoaz bigarren proposamenarekin, hemen daukagu sarrera bero bat, da izango zen, olagarro eta langostino brocheta, batata kremarekin. Batata edo boniato krema oso simple bate jogu, batata zuritu, gozi eta esne gainarekin birrinduz. Latz pitin bat bota eta hori izango zen batata krema. Bigarren pausua, olagarro eta langostinoen brocheta egitea da. Olagarroa 3 zati moztu ditugu eta 3 langostino gordin zuritu ditugu. Makiltxoan sartuko ditugu olagarroak eta langostinoak interkalatuz, eta ja plantxan epiniko dugu minututxo bat, olio pizka batekin. Bueno, eta pizkat memoria freskatzeko, Kalamatan aholkularitza gastronomia egiten dugu. Jatetzen dako, kartak, oferta gastronomikoa, eskandaio asuntua ere eramaten dugu. Neurrira egindako planak diseinatzen dizkiegu bezeroei. Gure helburua jatetxe, taberna eta hostelaritzari laguntzea da. Eta otsailean 4 urte beteko ditugu proiektu honekin. Eta bueno, platera aurkezteko, bol baten jarriko dugu batata krema, eta gainean ja aurkeztuko dugu langostino eta olagarro brocheta. Eta jaterako orduan, brocheta, batata kreman guztiko dugu. Hirugarren eta azken proposamena, postrie da, turroi muse, da oso simplia egiteko. Errezeta hau, 5 minututan egitekoa da 2 parte dekoz. Azteko, jogur natural greziarra, turroiarekin birrinduko dugu. Pasta krematxu bat izan arte. Turroia, almendrazko turroi tradizional bat da, Gijona estilokoa. Dakizuenez, gabonetan, asko jaten dugu da beteta heltzen gara postrera. Hau, turroia jateko beste era bat da. Beste alde, esne gaina eta azukrea montatuko dugu. Oso harina eta originala. Eta ondoren, 2 testurak nahaztuko ditugu, astiro, airea esgaltzeko. Amaitzeko, ontzi baten epiniko dugu muse, eta 2 orduz eramango dugu gozkailura. Pizkat gorputza hartzeko. Ostu eta gero, ur garrapeinatu batzuk jarriko diziogu gainean toke kuruzkaria emateko, eta ja jateko prest. Baditugu gaurko 3 proposamenak bukatuta, eta horrelako ideia original gehiago nahi badituzue, jarraitu gure Instagramen, kalamata.lab. Da bueno, Joseba, aurrengora arte, eta eguberri ondan hori. Aupa Markel, eta gora gorka. Ideiak eti ondo tortzeitu, argitu alde jepizkat. Mus de turron eta nik esango neke, Eta gaina, ni esaten detena beti, eskerrik asko eman dezuenarekin, eta zerbaitek beti, nik hori etxetan buzten, baina azkenean ideiak dira. Hau bezala, ni udaria ez da, zagarrakin aiot, zagarrakin inberdina. Ez dala, errezetak ez da, itxia. Etxean badituzu, etxean soberan odan alako eta derrepente zeiten dut hauekin. Aprobetxatu inbehar. Baina garrantzitsuna nik esaten dena da, zuk abesti bat erakusti duzu norbaitei, eta beak bere bertzilua egiteu. Beti. Nik zukalden berdina esaten dut. 2 pertsonez daude, abesti berdina, berdin jotzen dutenik. Bai. Eta gaina norbea beak gehatu behar du guztua egiteunakin, da guztuatu, ez da? Horretan bintzat, ados. Eta ados nago baita ere, kristolako usaina dago lamen. Hor behituzak, Hori pakarria, ondo dago, jateko. Hori hola, goiara bat jarri. Hori ba. Hau, behitu, espeatzeko. Amak seguruna noiz binkare buelta emango zitxola, no? Hau hemen utziko ja, eta noiz binka buelta emango ja, bale? Eta bitarte ningo ekena, arrautza hemen irabiatu, sardezka bat emango jat,
eta nik milorri hartuko, otgailu handakatela. Josu. Eman zu, Zatik, zebestela espektakula ingo da, men. Espektakuloa. Bai, espektakula. Audientzia iguko da. Venga, ba. Seguro, a ver, gaur june emendik ametxat arrauza buskatzen gai kasita. Inberdekenak, jenditik kaskatu, eta irekitzen azte kanpoan ez. Ikaskatu berdek, eta gero hemen gainen irikila zai. Venga, irekontu. Nola, hemen kaskatu? Bai, beti kanpoan, inoiz ez hemen, zeatik barroa juteituk alda jun gaina salmonera, eta alda jun azala, orduan. Beti, kanpoan golpe bat eman. Obikara ere. Suabia, bale, nahiko. Guain, bihatzat puntxa sartu, eta iriki. Nauziaiz. Hori... Baina, pantaian aurrean gaizki gatuko dala da. Bai, ondo. Ik dena ondo itek aguz. Lasai honai. Ai, ama. Dana kudeatuta. Adina etxarra dukagu inik ez dut. Adina. Igual digan fresko. Eta, bueno, eta gainea fresko, eta... iteituken muntaiak, guain indekenare bai ire bandakin, korrontzi band. Nola juntatzeituk hainbeste jende? Nola iteituko, illa geota gehiago, laizter zetik lau monta berdituk. Beti gaude, keskatuta eszenatokin neurria direla. Hori egia da. Bai dantzairekin, bai bandarekin, eta zelako eszenatokia daukazu, orduan joan algara, orduan ezin gara joan, orduan joango gara bakarrik bi dantzairekin. Inde ditugu emanaldiak larun dantzairekin. Lareun? Larun, bai. Baten balu artean horre Iruñan, Zauzko ondartan hondiak, Larun dantzari bildu genituen, gure musikarekin dantzatzen, eta bai, erronka hondia izan zen, eta Euskal Herri guztiko dantza talde desberdinak, konbidatu genituen, eta emanaldi berdinean juntatu, eta azkenean larun dantzari batera dantzatzen. Bai, oso polilla izan zen. Eta bandekin ere berdinak gertatzen da. Gainera hau proiektu hau, Korrontzi Ban, Bilboko bandarekin ere egin genuen, hor zuzenean Bilboko jaietan aurten, abuztuan egin genuen, eta bertan ere komedia, plaza berrian egin genuen, eta musikarietan esartzeko dantzariak eta gu, bueno, bata bestean gainean. Trombonista eta jotzen duenean, ezin tromboiari eman, esan kabitzen. Bai, aurrekoa jotzen zuen. Hola, eman da, aurrekoa jotzen zuen. Ik lepua moitzekenak bai, ia alboko danak gara, ezin di, aurre jarri, ezta? Argentinare, hori izan ziaten pasan hilabetean. Argentinare berdin, lepua eta lepua, bai, a ber, lepua nik nahita ez dia muretzen, bai, nahita izango de, bai, konturatu gabe egiten dia. Nik azkenean bisi egiten dia, eta azten eiz nire munduan, eta nire trikitisa egin, eta ikuste jendea dantzatzen, da azkenean sartu egiten zara hor, eta nire bukle hortan, hori atatzen. Gora etortzea, eta ire movimentu haitu, eta horre heldu, horre heldu. Ire esentziak eta hori. Batzutan egoten naiz, gaur geldi xamero, telebiztara etorri eta gaur geldi xamarren barkonek, eta gaizki jotzen dira, buru eta mutzez, gaizki jotzen, nire mundua behar nire erroilua, eta azten naiz hor mugitzen, da, hola atatzeek, eta, nahi gabe egiten dian gauzak. Ondo. Bueno, eta hori nahiko, hori guen arrautzak emango ziotemen gainetik an, eta listo, bitartean honi bueltu. Moitu, bai, nire ama azarretuko da. Ez da, ama ez tega azarretzen normalian. Igual ole errita pixia bai, azarretu ez dikiten normalian, Pegatu ingo da. Usaietan azten bada zukaldea. Eta baitare, ustartu dituk, herrikirolak, eta euskal kantak, ez da? Bai, guke... Zerrek zehazki ustartu egen ahora, ze izan dituk beste tinda gure ikuskizunetan gauza desberdin asko duten dira, ez? Protagonista nagusia normalen izaten da dantza, ze Korrontzirentzat, eta lehen esan bezala, beti izan da dantza ezinbestekoa, trikitisa hola ulertzen dut, eta beti eman diot garrantzia, eta dantzariak alde batetik, eta gero, bestalde, kasu honetan eta batzuetan, eramango dugu, adibidez, herriko banda, herriko musika banda. Baina baita ere, beste erronka bat izan zan, oindala urte batzuk, herri kirolekin batzea, herri kirol desberdinekin, ez? Nola bai, trikitixea eta herri kirolak bat egitea emanaldi batean. Eta orduan, bai aizkolari batekin, Biurrikin, juntatu ginean, eta ni fandango bate jotzen dudan bitartean, Biurrik, nola, Biurri bak, ganea, kotxiak eta dana erritik. Biurritzeizkik, bai. Birrindu eta trikitixeakin ere, aritzen da, gaina, panderoa jotzen du, Biurri. Bai, aizkolari aparta, eta kotxia ez dakit, baina azten daula egurra jotzen, egurra ebakitzen, eta fandangoaren erritmoan, erritik mosten du, bai. Zenek zene hitxo inbertziok, ik behai o behak giri? Egiten du oso ondo erritmoa, Bai, txarrena izaten da, ze batzutan bakizu, aizkora hor gehatzen da, hola trabatuta eta hori izaten momentu erritmoa galtzeko, hori da. Baina bestela oso ondo egiten du, ni ikaratuta nago Biurrikin, kristolako erritmoa dauka, igertzen da panderoa jotzen duela, ze, bai, oso ondo egiten du Biurrik. Eta horretan haitzen gara, eta, zean da, Inaxioekin ere egin genuen, baten, bera harriakin biribilakin ateatzen zan, da, azten zan biribilakin bueltaka, bakizu nola egiten duten beraiek, eta guke harinari
berdin jotzen genuen bitartean, eta, bueno, gustatzen zaigu alako, ez dakit, disiplina desberdina juntatzea gure emanaldian, eta jendea, gauza, ez dakit, berriak edo, bueno, gauza nobedosoak. Horre zema jende elkartze zeate olakotan. Larregi. Larregi. Asko izaten da. Ze normalean alako produkzioak ero toki asko ere behar dute, eta, bueno, hori izaten da zailena, ez? Azkenean hainbeste jende bildu, eta tokian jotzen dugun, edo... Eta dana gustora Claro, dana gustora egotea, beraien disiplina hori aurrera eramateko tokia edukitzea, hori izaten da zailena, eta horretan nahitzen ga. Bai? Aurrengoa baldak zehose pentsatu eta beste zehose egin Sukaldaritza. Sukaldaritzakin. Nik kantu bat egin, eta zuke plater bat. Balaban amoetu gehan nik, ire ritmoan. Plater honekin musika entzun behar da. Hori da kontua, plater honekin ze musika entzun. Baintxau saltzakin, gabonetako gabantan bat, hola, ez da, Margoia. Esate gute, plater bakoitzarekin ardo bat dagoela. Plater bakoitzarekin, gizu kantu bat. Beste bate bai, dudi gabe. Gaur egun asko iten da, ez da? Badaude jatetxiak, bakizuen plater bakoitzarekin izan deken bezala ardo bat atatzeila, eta musika eta girua, eta bai, antzeko gaur egun bakizuen jatetxiak ez dira, bakakarri jateko. Baizik eta ondo pasateko eta goxateko. Hori supermerkatuetan ere gertatzea, ez? Jartze dutenean musika kaineroa, venga, jendea ateatzeko handik, eta lasaia jartze dutenean, han egoteko lasai eta erosteko, bueno, baki. Azkenean musikak eragin iten du, norberaren ganda. Hau iramana niako egiten nahi, aizen bene, Aitxura bat hartu nahi dek, ezin jobia. Bueno, ondo. Eta herrikirolen historio honekin, guantikan ibiltzeaiz alde batetik bestea, hori ja bestalde utziek edo? Ez, ibiltzen gara, baina bakizu ze gertatzen da. Nola matik denbora nahiteko? Denbora gutxi, horregetik sukaldaritzan enobitzen. Ez, bakizu askotan ze gertatzen den, herriak berak eskatzen du zer nahi duen, nahi dut esan. Nahi dut korrontzi, baina nahi dut zerbait berezia. Eta ordan nolabait alakarta dozaten dana egiten dugu. Segun nolako holtzadaka zuen. Hori, segun eta nolako tokia, nolako aurrekontua, nolako ezak izer. Horren arabera, ikuskizun bat edo beste egiten dugu. Eta bandarena ere berdina da. Azkenean banda bat eramatea eta banda bat sonorizatzea, azkenean ekipo aldetik ere, ekipo handia behar da, holtza handia behar da, eta bueno, hori izaten da kondizionanteak horiek izaten. Eta ikusi duen, bideoklipan ikusi duen jende potente ere bai holtzara salduko da, batzutan bai, bezetan ez, hori bai presupuestoan arira. Gure nahia da, hor bideoklipan ikusi duzuna da, alde batetik Xegera Muriza da besten, eta bestalde Bilboko musika banda. Baina Bilboko musika banda egin zuena zan, diskoa grabatu, eta beraz, hor bideoklipan agertzen da. Eta hemendik aurrerakoa da, datorren urtera begira, herriko banda. Herriko bandak parte hartzea. Bai, herria barneratzea gure emanaldian. Bai, ni herri batea balimanitxea, zoze prestatzea, bertako barazkikin ningo dugu, ez da? Zumarrako banda, edo ez dakin ongo banda. Eta orduan gu aritzea zuzenean beraiekin batera holtzan, eta herria barneratzea gure emanaldian. Hori izaten da gure nahia. Alde batetik dantzariekin, beste alde herriko bandarekin, odan alakoa. Baina oso gauza politia eta aberazgarri izaten da, herrikoak parte hartze dutenean gure emanaldian. Bai. Bueno, eta gero udan ikusi jau, alde batetik bestea, telebistan, erromerian. Ni mia saltzan, oire, etorriko zaigu uda hontan. Ez dakit, hori ez dago nire esku, negatik oso esperientzia poliki izan zen, oso lantalde ona eduki genuen, eta benetan behatzi programa Anabelekin, Anabel Arraizakin, ezin hobe, eta gustora ze gainera baitu, ni erromerietan eta betian ikibilitako naiz, baina erromeriaren alde bat ezagutzen nun, baina horre erromerian saioan, beste alde bat ere ezagutu dut. Erromezaldia, ermitaren inguruko gauzak, eta historioa ere bai, eta programa politxa zan, ez dakit bultatuko den, edo ez. Hemendik badakizu, eskaria egin, bueltatzeko. Bai, bultatu inbiar da, olako gauza gaina mitikoa gauza honak eta, gaina audentzira aldetik eta ondo ibilizina, ezin hobe. Bai, jendeari eskertu, bai lantaldearen partez eta gure partez, ze oso ondo funtzionatu zuen, eta benetan bai gustora egon gina. Asko ikasi. Eta ondo pasatu genuen gaina. Denetari, egin genuen? Patu inberkok igual juteko. Hori ba. Ikasi, goxatu, eta gaina kobratu, ni bera editoria. Bueno, berdina berdin. Eta horre hieldu. Katxila, mar. Betu, hemen txokolatia berotzen jarri ezatik, gainin berdego, atemperatu txokolatia, geho menta ostoi gainetik emateko txokolatia. Eta ingo deuna da ez dena berotu. Baizik eta bestetan, atemperatzen dut txokolatia maigaina gotatzen, bale. Baina gaur atemperatuko dugu beste era batea. Zein dut, laurden bat hemen utzi, eta hiru eren. Hiru eren hauek ingoitugu ondo berotu, eta gero, laurden hori honea botatzen, atemperatu ingo jau. Bale? Zeratik, txokolatia bakik atemperatzeko, inbiar dugu, 50 gradu taigo, eta gero, jetxi movimentuan, 30 gradu arte. Eta gero, gradutxo bat igo.
hor mantendu. Zergatikan? Zergatikan bestela ez gelditzen kurruskari eta ez gehiatzen brilloakin. Gelditzeko mate eta biguina. Zergatikan, honedazka 3 gauza txokolatiak. Kakaua, azukria eta manteka kakauana. Ez altzaizu inoiz gertatu igual kotxian txokolate tableta urtu, eta gero berriro gogortu, eta gero marka txuri gelditzen zaizkio hola. Baika urtuko... Pasapore berdina ez dauka, gero ja behin urtu ezkeo eta... Gio bihundu ite, eta gaina ez de xamura, ez de klak, ez de gogorra gelditzen. Hori ondo gertatzeko atemperatu hau eman behar zaio, txokolatia, bai. Eta atemperatu hau emateko, teknika desberdina daude, normalean nik mai gainean iten dut, baina gaur ringo deu, beste teknika hau erresago dana eta gutxio zikintzea gainea. Bueno, eta ingo deuna da, hau urtutze zaigun bitartian, intxau saltza, behitu, hau ja, batian utziko dugu. Batian, gehiago esiteko, eta espeatzeko, garrantzitsua. Udareke, milorrekin labian dazkau, eta ingo deuna da, bigarrengo erreportaia ikustea jungo gaitu, bale? Eta ikaguz, gabonetan ze, gehiagik eri asko, gehiagik betetzea ez, gehiagik jaten dek. Larregi, jan eta dan, denetan egiten dugu, bai. Jan eta dan, bakik. Erreportaia bat ikustea jungo gara, esan dugun bezala, Amaia Diaz de Monasterio gurenen gana, eta holkuk emango izkigu, hobeto biltzeko. Guazen bertara. Kaixo, Amaia naiz badakizue, eta Gabon garaixan fruti eta berduria ezin xaku astu. Eta pina betik egon bia da. Norbaiten etxeran oianian be, hola xeiruaten dut pina. Guruzue geixo jakitia, ze garrantzitsua dan antolatu eta planifikaitia. Etorri? Gauen egunetan ze hartu bi kontutan. Mai polit horretara goia zinean. Han beste jentekin juntaiten gaienian. Antolatuta eta planifikauta egotia oso importantia da. Fizikoki eta emozionalki nola goia zen. Zatik, nervio egunak dia, jente askokin gauz, askokin urte da minez gara egon, eta rosiek egoten dia, o tristean zan gauz, zatik jentie faltexako maixan. Orduan, aurretik fango gara, ondo janda, goxo janda, eta tripia pikintxoa beteta. Zatik gauzenean deskonektauta eta momentu horreikan nerviosa ero tentzinoan gauzenean askotan jaten du larri eta eraten du larri be baita. Ordan oso importantia da aurretik faixa baldin bada meriendauta. Nik erabiltzen duten fruta erregina gabonetan da pina. Pinak eta papaiak takoi sustantzia bat aktiba iken dozkuna digestinuak. Eta zela pasau iten garan kantidadez eta askar jaten, urdaiari launketan fateko, pina zatitxo batzuk, aurretik jatia oso ondo etortexo. Aprobetxekin du dana gainera pinatik. Maixa jarten dauenak kontuten eukibidau bakarrik ez diala ongo kaba ero ardau edalontzixak. Ur edalontzixak betik egon bidea beteta. Lehenengo egarrixa horrekin kenduko xau, eta gero ardoa pritxo bat bakoitzak ikusiko dau. Baina ura egon bida presente. Zaldia ezin ja falta. Saldatxo bat hartzen du aurretik, pina zatitxo bat hartzen du, estomaguaia martxan dau, perotxo doia, eta maixan jarten gara. Urrengo gunetan, ero urrengo jatordutan zer? Oreka pikintxoa topau biu. Orduan oso ondo etorten da, jatordu horretan, asakiak lehen gabonetan, gure plater printzipala zian, eta errezta oso goxua dauz. Baina nik hartzen dut, aurretik ero osteko egunetan barazkia jarriku gure porru patatak, gure asa patatakin, zanahoixekin, asaloria, egon bidea presente, eta gero konpotak. Amonan konpotia. Hori jogurra purtxo batekin eta frutu lehortxo batzukin, ase zinen hauenian, ero zerbait jatia biot, baina ez dakot gozea hundirik, baina ez bihar oera fatia, zatik gero kostabek isaloikia tripia utzik, badaku konpotak. Limoiura oso ondo, hidratazioa urrengo gunean bixamonakin gauz, larri jandulako eta gehiagik asko indulako, ezin ja falta, ura eta limoia eta gure konpotak. Trukotxo batzuk etxeko gaztiekin ingekenak maixa apaintzeko orduan. Postriek datoz, turroiak datoz, mazapanak datoz, kartetan jolastuku, han tertulixen gauz jasarrikia, eta askotan honin biu, eta zerriken du janda. Ordan, fruta purtsoa zatek ez gara jarten gaztiekin preparaiken garaikuak, kibixak,
mandarina aliak, naranjak, pintxo batzuk ingeke, apaindu maixak frutiakin, garaiko frutiakin. Eta poster horretan, pina egongo da, digestinoa beto egiteko, infusioak gehituko ditu, eta sorbete batzuk animauko gara, alkohol barik, eta gura honekin beste era batera. Jente dana janda etxetik, geratuko xaku janarixa. Aprobetxan inbiu plater horrek urringo gunetan. Turroiak eta gozo gauzia, nik nire proposamena izaten da giltzapeian armaixo ematen erretiroteko ikia. Zati bestela, gabon danian gauz pika eta pika azukardun produktuak. Agurtu baino lehen, jakin gabonak urtean 6 egun diala besterik ez. Eta ze importantia dan maitasunakin eta malgutasunakin jokaketia. Eta horretarako kartatxo bat ekarri dut, testutxo bat. Janariaz gozatzea ez dago gure osasuna zaintzaren kontra, aurka. Batzutan gehitxu jangu, bestatzen gutxitxu hau. Ez da ezer pasaiken. Alde batera itxiarren, urrengo gunean bueltako gara gure ohitura honetara. Urte danean ikasi duen horreitara. Elikadura, errezetak, sukaldaritza, osasuna bai da. Zalantza barik, oparirik onena. Eskerrik asko. Mi esker Amaia, eta egia esan, aholkuak, askotan bazkiu, baina ni beti izate, gero kaso inbiar da, Kaso inbiar da, eta gero gauean jartzen zarenean horra faltzen, gora etorri gabe, goxatu, ondo pasa eta ez pasa. Bueno, gurian, behitu hau, berua dakau hemen txokolate, behitu, berua, eta esan dizutena, temperatura hori jetxiko deu, gorra botatzen. Eta guain hau, bueltaka ibiliko gaituk. Jetxi egiten da. Eta, jetxitea, ibiliko gaizola bueltaka. Askotan, behitu, azten bagea gehiagi bueltaka, sopa bezala. Azteiz bueltaka eta goztu itek, ez da? Orduan, aurrenengo minutu pare bat utziko jagoela, txokolate perlita horiei berroaino sartzeko pixka berua. Bestela, zeko gaitu bueltaka eta gero etzizko dute zeingo. Hola utzizan minutu bat, eta noiz benka bueltaska bat emaio, bale? Eta ni mentatxok hemen jartzen jungo naiz. Papelan gainean, gero gure mentatxoa prestatzeko. Gaur perejila ez, ez? Gaur perexila ez, gaur izeko ebagin gozio kaso. Gaur izeko beti mentakin ibiliek eta... Gozo salia, perexileakin... Botako nitxon, Botako nitxon, Bekatxuz lama. Bueno, eta... Jarraitu kontatzen, a ber, jarraitzen dezu klasek ematen? Terketizanak, bai? Bai, hori da nire lana. Hori da, Ni telebistan eta biltzen eizenean, bestelako kolaborazio batzuk eta egiten egotenaz, baina nire lana da, trikitixe irakaslea, eta hor Basauriko musika eskolan, urteetatik ona bertan Basaurin bertan, badakazu. Orduan, badakazu, gutia hor ez bazu prestatu nahi, leheno ikusi duen erreportean lekoa junda, prestatuta hartu, Bertan emate ditu klaseak, eta, ikasle mordoa, eta gustatzen zait. Lehen esan dakoa, ikaslea baldin badator gogoekin ikasteko eta gogotxu eta hau nola da, eta galdetzen, eta hori gauza zora. Gustoa. Hori gauza zora herria da. Ikaslea etortzen bada, aste honetan jo aldek eta ez. Eta hori zei izan. Urrengo astean da, ez da, eta orduan zeiten dugu. Bai, askotan, bakarrikan klasen ikasteanak gero etxeko lanak egin behar dira, ez da? Guztiz. Eta trikitixa da, goza bat, edozein instrumentu da. Azkenean etxean egin behar duzuna egunez egun, pixka bajo. Ni beti esaten ikaslei. Korrika itea bezala eta biziletan egitea. Bihar klasea daukat eta gaur jodet ordu erdi eta ordu bete, bai ez du balio. Noizbenka etxean jo behar duzu, egunero, besterik ez bada 5 minutu, 10 minutu, ez dakit. Zerbait. Bai. Bestela, biziletan ibitzea bezala, gero bizileta arte eta beti astu nahi tezaik, ez da? Eta gero azten dira, bihar dago froga bat, eta orduan ordu bete joango naiz biziletan. Behandu aiaiz. Gero agujetak. Egunero egiten baduzu triketixarekin, 10 minutu, ordu erdi, edo ez dakit, ja bakoitzak alduena, ez? Bakoitza bere bizia daukan, nik ikaslea ditut, 7 urtekoak, baina baita ere 6 eta 7 urtekoak, orduan denetai dago. Orduan, bakoitzak da... Zein dezaio, 6 urteko batei hastia, ja 70ko batei hor. A ber, desberdina da, bakoitzak badauka berea. Jende nagusia etortzen da batzutan gogo kristolako erekin, baina, gehiago kostatzen zaio, igual gauza batzuk asimilatzea eta ikastea, eta umea badukate, gaitasun hori, gaztetxoa dira, eta dena barneatzen dute, eta esponja bat bezala, dena hartze dute lehenengoan ez dakit, baina kasi lehenengoan, ez? Orduan, desberdina da, baina, Eta zuzen nahi oso?
Ba, ni... Ez dakit. Daude gaztia eta helduak erabateko eta bestekoak azkenean, ez da? Daneti dago. Aldatzea ere polita da, Eta esan, azkenean helduak etortzen dira, kaso, konkretuki, kantu bat nahi dutela ikasi, ez dakiz zer, eta ni nahi dut trikitixa bai ez dut, igual, fandangoak eta jotzeko nahi dut, tabernan lagunekin jotzeko, herri kantuak eta tradizionalak ikastea. Bueno, desberdina dek eta niri gustatzen zaite, klaseak ematea. Beti ere gogotxu baldin basatoz. Gogotxu baldin basatoz eta etxeko lana pixka eginda, hori gauza zoragarria. Eta lehen osan dekena, no? Eta etorkizuna berdela, hori da, etorkizuna. Gu joaten ginean taberna batea eta ikastea eta hasi ginean, Rufinoren tabernara, beste batzuk ere etorri berdia, eta bai, etorkizuna berdugula. Dudi gabe. Bueno, eta hau guztiakin, gauza bat utziko berko bazenun alde batea, zeutziko berko zenun. Telebistako saioak, klasek ematia, edo holtza-soltza ibiltzia herri-zerri. Zaila da. A ber, bakoitza bere gauzatxoa dauka. Telebista ere, gauza politia da. Asko ikasten nabil telebistan, zazin nintzen bindala 5 urte edo horre bi basueken, eta egia esan, Bi basuek, zezaio polita. Erdi bromatan hasi ginen, deitu ninduten alako kolaborazio bat egiteko, eta behitu, 5. urtea, 3 hilabeterako izan barzan gauza 5 urtea, ez? Eta gero Erromerian saioan ere oso guztua, eta, gauza... Honeak alde batetik beste biltze gaina, ez da? Bai, eta Erromerian ere oso polita zan saioa, jende berria ezagutu, herriko jendea, gaina beraien historioak, hor barneatzea, nola egiten zituzten hainbat gauza, gauza bakoitzak berea daukata zuk ondo dakizu gainera, mila saltzatan zabiltzala, eta beti ikasten. Hori da, garrantzitsuena, ez? Eta nire pixkatola nauk, ez da, azkenian egunero makarroiak inda, gauz makarroia da, bier makarroia eta etzi makarroia, aspertu ite gaituk, ez da? Gugaina gaituken moituakin, ez da? Hori eta. Bueno, hemen txea indi janik, Nietzako gogorrena igual izaten da kanpoan eta jotzea. Azkenean kanpoan jotzea oso gauza politia da. Kanpoan zezatek, atzerri jan dagoela? Hori diseinua da, Hori diseinua. Uziko zue, hola botatzi zot atzian. Bai. Eta gero, txiak palita batekin aurraka botatzi zot. Garrantzitsua da temperatura batia, bestela esan dakoa, ez da gogortzen sekula, Eta gero ez da hain ona gelditzen. Ona haiz, Bai, hau xe bakarrik egiteten. Gaur egazkiten maiz, Bai, betu, gero laite genitetu, gero apaintzeko pastelak eta. Bai. Adibidez, egiten dugu regiatxuak. Egiten dugu horrela, rak, eta hemen area. Eta hor, regiatxo bat. Geo, borobilak ebait ditugu. Eta hori espuzkatzeko, hola ite zigur. Trikitixe batek? Sol. Eta baitu, gogortu baino lehenuo, inbertziotena palatxo hartu. Eitu, Aztia palatxo txiki bat. Eta bain ite zietena, menta hostu bai, hola. Eta hola, banan. Eta gero, gogortzen dianian, huelta mateiok, eta kiston polita gelitzituk. Ze ona. Sekula ikusi barik, Hori guztetzen zaite jendia, jakustia. Ikusi barik alako. Eta gero, hemen, nahi badeu, honei, volumena eman, behitu, azte jatorrela, pasatzen ziotola, iguelta matez izkiot, eta hori apeatuta galitze zaitek. Behitu, batzuk ingo izkio makilakin, da bestia makili gabe. Nahi bi iguelta man, eta hau, behitu, jak gogortzen nahi dek, Hori da, ondo atemperatu deura. Bestela etzan gogortuko hain azkar, Jarri, ze bestela... Jarri, eta pixkat, azkarro gogortzeko, igual lingo deuna da, hasta hozgailuan sartu. Bestela gaur egun etorriko zaiguta, guandik hemen txokolatia gogortzen egongo gea. Eguneko albistak, beheman marko dia ba? Bai, dudi gabe. Beitu, nola kolorez aldatzen gutean, ja, Bai. Segituan gogortuko dira, baina ondo gogortzeko eta ez puskatzeko, ingoituten hemen jarri, eta hozgailuan sartu momentu txo bat. Piruletak egin dituzu, Piruletatxoak, oitek arrazoia. Vale, piruletak, ostutzen. Intxaur saltza, listo. Eta hain behar deuna da, plater principala, labetik gatea. Ja ba. Venga. Vale, listo akaba. Bueno, eta ni hau platera latzen jaten bitartian, trikitixa pixka jokoeko, Nahi bade, bai? Baina, gero frogatzen badut, frogatu, inberdu gero hau. Frogatu ez, jan, inbiardek, jan, asita bukau. Bueno, hementxe, horrela, hementxe, platertxua. Bueno, hasi naekenian. Bai? Bai, bota. Balsa ingo izu. Balsa. Pistola hi llego, platera. A ver, ire donuan ite jaten, a ver.
Itzela. Magia. Itzela. Hau bai. Moi gure gozua. Itzela, ibai izela itzela. Oiteko biatza moitzia eta doinua jakia. Gozo? Gaina, emateu jendia, ostua gatalde, bai, ostua jan, da txokolatekin, egun dugu ikutu da, Ematen dio ikutua, bai? Bueno, launak, ikusi zu eze, gozo gintza berezi indeun, sofistikatua, baina lan pixka balin bakatzu eta denboa, lan hain, da goxatuko zuen. Agur launak. Agur den hori. Agur. Gora korrotzi. Apai.